Bueno, astera goiaz, ahozko komunikazioa. Hasiko gara Aitor Montes Lasartekin. Aramaio, konsultategiko famili medikoa da. Bere gaia pazienten hizkuntza erregistrua hobetzeko eskaintza aktiboa behar du. Egun guztioi, azken baten ia pazienten hizkuntzaren erregistrori buruz asko hitz egin zen atzo, ni bakarrik esateko, errekara bidean goazela eta zuzarin behar dela. Orduen, hobetzerik, ni planteatzen ari naizena da, ondo dago, pazienten lehentasunezko hizkuntzaren erregistroia, ezinbestekoa da, baina apurtxo bat hobetu egin behar dugula. Hau da, edozeinek ezin duela hori egin, berariazko prestakuntza behar dugula tabakismoaren gainean aritzeko bezala, beste horretan bezala, pazienteak euskara lehenesteko eta pazienteak euskara aukeratzeko eta adoretzeko. Eta horren, tresna baliagarri giza, baina ez gerrial bezala, berariazko prestakuntza sortu behar dugula eta eskaini profesionalei begira. Zertarako hiztun aktiboak sortzeko, implikatuta dauzenak, eta benetako eskaintza aktiboa egin dezaten. Aurrera? Hoixe ba. Hau, komentatu nuen bezala, HSO-rekin ari gara lanean, komite edo, lan batzorde batean, eta estandarrak ari garatzen. Zenbakiak ez dira, zazpia eta bosgarrana dela, baina azken baten gauza bera komentatu dugu, ezta nola egin behar dela, hoixe, pazientei eskaini behar zaie, hizkuntza figezela, hoixe, lehenesteko aukera, baina profesional batzuk egin behar dutela, eta berariazko prestakuntza jaso behar dutela. Azken baten eskaintza aktibo egiteko. Eta, atzo komentatu behar, eta hoixez, aukerazko hizkuntza ofiziala erabiltzeko mobilidapena, ahozkoa zein idatzizkoa, erabiltzen dira osasun zerbitzu eta bertaratzen denean, baina beti ere eskaera, baino lehenago aurre egin behar zaio eskaari. Pazienteak ezin du ezarra eskatu, eskaini behar zaio, beste dozer gauza bezala, hizkuntza aukeratzeko, hoixe, aukera hori, ezta. Eta bai hori ere, eskuragarri daritu zerbitzuak, zen nola aukeratuko du euskara edo frantzesa Kanadan gero zerbitzurik ez badago, ez? Eta horrekin batera hizkuntza kontzientzia. Hizkuntza kontzientzia ez da hizkuntza militantzia edo txepetzen kontzientzia, oso bestelakoa da teknikoa o termino anglosajoia, eta da hizkuntzak osasun arretan eta pertsonaren nortasunean eta izaeran duen garrantziaz jabetzea eta horren gainean ezagutza, hoxe, eukitzea, ez? Hemen existitzen ez da. Hortaz, metodanik egin dutena da, azken baten datu batzu zein besteak konparatu edo alderatu osakidetzakoak, soziolinguistika datuak, eta bar. Eta hortik datorre ondorioa, ez? Biztanlarien ehuneko 40 eskaini omen zaio, eta euskara netzi dutenak izan dira bakarrik horiek, ez? Laurdena bakarrik lehenetzi du. Nire aurreko uspena da, datuak asos bajoago direla, eta berretzi zituen atzo Xabier Aroz donela, oraingoan jada ehuneko 21 bakarrik, ez? Karo, baina soziolinguistika datua oso ezberdina dira, ez? Euskaldunen bataz besteko ehuneko 17 da, debagoienean, nire esparruan da, ehuneko 76, Aramaion askoz gehiago, eta kalera bilera, hau kontuan hartu behar izango da, Aramaion esaterako ehuneko 77. Hau alderatzen dut nik debagoieneko datuekin, 2016ko datuekin, kanpaina bat abiara zituten, nik euskaraz nahi dut, eta emaitza hona dira, arrasaten ehuneko 4tik pasau ginen ehuneko 8ra. Baina hemen, eta esaten duzu, kontxo, ere soziolinguistikoa erabaki horra da, ez da goza bera Barakaldo, eta ez da goza bera Iruña, eta ez da goza Tutera edo Ormaiztegi. Bai, baina datuek ez dute hori esaten. Ikusten duguna da, herrien arteko alde izugarria dagoela, eta batez ere Elgetan eta Aramaion, euskara denetzi dutenak askoz gehiago direla, eta kalera bilera baino altuago da, konsultan euskaraz gehiago egiten da, kalean baino Aramaion eta Elgetan. Zergatik, ez duelako inolako administrari egin hori baizik eta herriko mediko egin dugulako eta mediku implikatuak garelako. Hori da nire hipotesia, zebestelako azalpenik ez diote topatzen, ez? Orduen ondorioak, lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa ez du soilik egoera soziolinguistikoa baldintzatuko, lagun dezake, nik uste dut ezinbestekoa dela langile honen implikazioa, igualatzekona importantia izateke, botere gunea eta influenzia edo eragin dezaken gunea lehen mailako horreta da, pediatrak, familiako medikoak eta erizaina funtsezkoa dira, orduen hizkuntza
hizkuntzaren gaia prestakuntzan txertatu behar da, beste, hau gertatzen da Kanadan, gertatzen da Australian, gertatzen da Estatu Batuan, hemen zoritxarrez ere molekin bat da, baina ez da existitzen, orden hasi beharko gara, berariazko prestakuntza da hizkuntza eta osasungintza behingoz uztartuz, bai atzo planteatu zela ikerketa sorkuntza eta prestakuntza gure etengabeko prestakuntzan txertatzea. Bestela, nik uste dut errekara bidean goazela, hau da, bai, benetan, hau da, Euskaldunak une honetan 37, Euskara leheneziko dutenak ez dut uste 20 pasauko direnik, eta atzoko datu egia berresten dute hori, asmatu dut, orduen erantzuna batzuena eta aurrean daukagun arraldo jaus handia da, zer esango diute, hizkuntza eskakinak zertarako jenteak ez badu osasun arreta euskaraz nahi, baina euskarak ez du euskara lehenetziko ez bazaio aukerari ematen, ez orduen, hau da santo griala, prestakuntza bakarrik ez dugu arazoa konponduko erakundaren sustapenik ez badago, baina ustresna importante izan daitekela, eta ja, ni zoro horrian azere, hau da, apiriaren 17an, Osakidetzako zerbitzu zentraletan aurkeztu dudan eskaera ofiziala, bere zigiloarekin eta sarrera zenbakiarekin, udazken honetan, ia lantalde bat antolatzen dugun, hau txertatzeko. Eta posten nazi ikustea horrek zerak, Euskaren erabila Tolosako zeran, komunikazio azpeitean, berauneko ikerketa biez, ikusten dut, jente animatzen ari dela eta bere gauzak egiten bere kabuz, horren nia koordinatzen dugun hori, hor dago Itziar San Martin, horren unibertsitatearik amatera, abar egiten dugun jaseo zer, gauzak ganoraz itxeko bestela benetan, errekara bidea, benetan, errekara bidean goietz. Bai, Aitorri, eskerrik asko doblea, esposaketa, lana eta bai askartasunagatik. Orain Naiara Osamiz Etxebarria, EHUkoak. Kontatuko digu zelan egiten duten medikuntza 3. mailan lantzeko komunikazioa trebetasunak. Bueno, ni Naiara Osamiz naiz, psikologiako irakaslea medikuntza fakultatean, eta, gure lantaldeak aproposa ikusi genuen, 3. mailan ematen dugun komunikazio ikasgaia aurkeztea. Gaur egun gara horri buruz hitz egiten, eta orduan lan hau psikiatriako ataleko psikologoek eta psikiatrek sortutakoa da. 2013 urtetik, ari gara ikasgaia ematen, etika eta komunikazioa, eta gu komunikazioaren aldea ematen dugu, eta, saiatzen gara, ikasleak aldik eta gehien komunikazioaren garrantziaz kontzientziatzea. Eta horretarako, beste ikasgai batzuetan bezala, badaukagu alderdi teorikoa, praktikoa, eta gero mintegiak ere bai. Orduan, saiatzen gara aldik eta gehien lanbidera hurbiltzea, eta garrantzia ikustea mediku-paziente harremanaren inguruan, mediku familiaren harremanen inguruan, eta gero ere bai profesional desberdinen artean dagozen harremanen inguruan. Horretarako esan bezala beste ikasgaietan bezala klase teorikoak, praktikoak eta roleplayinak egiten ditugu, eta gero eta gehiago saiatzen gara hobetzen batez ere klase praktikoak, ze azkenean hori da gehien baloratzen dutena, eta gustatzen zaie gehiago praktikaren bitartez ikastea, klase teorikoez aspertuta daude. Baina, klase teorikoak eman behar ditugu, eta orduan hor ahozko eta ez ahozko komunikazioa lantzen dugu, mediku-paziente harremanaren ezaugarri nagusiak, komunikazio trebetasunak, estiloak, eta gero ere bai, komunikazioan gertatzen diren ezaugarri psikoterapeutikoak. Klasiko teorikoz aparte, praktikak egiten ditugu, eta saiatzen gara urtero berriztatzen, eta horregatik ero zuen proposamenak ere bai hartuko ditugu, zerbait berria esaten digu zuen, eta, elkarrezketa klinikoa, berritzarrak nola eman, trebetasun sozialak ere bai, atzo Virginiak aipatu zituen galdetegiak pasatzen ditugu autoezagutzarako, eta besteak ezagutzeko ere bai, komunikazio teknikoak doluan, berritzarrak ematerakoan, eta, barretarako, bideo ezberdinak erakusten ditugu, filmen bitartez ere bai, uste dugu ere bai ikasi daitekela asko, komunikazioan inguruan, el doktor filmea duela urte askotatik jartzen dugu, medikua pazientearen aldean jartzen delako, eta bi alderdiak ikusteko, eta, guita marla bida, eta mi vida sin mi, berritzarrak emateko, eta holan ditugun filme gehienak zatika ipintze ditugu, azkenean 4 hilabete bat da, eta denbora ematen diguna. Horretarako, bideoak eztabaida egitea asko gustatzen zaie, ere bai, galdetegiak, kasu klinikoak aztertzea, eta bilaketa bibliografikoak egiten dira.
Bueno, gero roleplayinari garrantzia handia ematen diogu, gainera feedbacka jaso dugu ikasleen gandik, dela gehien ikasten dutena, ez? Azkenan ez ditugu pazienteak, baina orduan beraik paziente bezala egiten dute, mediku bezala, eta estenifikatu egiten dituzte garrantzitsuak uste dituzten egoerak, eta, roleplayinaren bitartez egoera ezberdinak lantzen dituzte, eta gainera gero, saiatzen gara gero eta praktikoago ere baloratzen, azkenean azterketa teoriko baten bitartez, baloratzea komunikazioa oso zaila da, ez da, orduan, roleplayginak baloratzen ditugu, pasan astean egun ginen baloratzen, eta justu da, pasan asteko estena bat, berritxarrak ematen ari da ikaslea, eta oso bereziak dira roleplayginak, azkenean hor bizi diren emozioak, naiz eta den faltsua, errealak dira, eta hor berritxar bat ematen ari zen, eta emozionatzen ari zen, bai medikoa, bai pazientea, eta bai ikusten ari ginenak ere, eta azterketa batean geunden, baina hori justo hor berritxarra zen neskaren senargaia hil egin dela, eta berritxar hori eman behar diola, eta orduan barrelako egoeretan ipintzen ditugu, eta ikaslek ere oso ondo dramatizatzen dute ikaslearen rola, esaten digu, benga dramatizatu, eta, ederki egiten dute. Eta, horrelako lanak egiten ditugu, paziente agresiboak manejatzea, pertsona nagusiekin komunikatzea, nola komunikatu, medikuaren profesionaltasuna zalantzan jartzen duen pazientea, hor ikusten dituzuen guztiak, ez? Tratamenduarekiko atxikimendua lantzea, tratamenduaz informatzea, eta kontutan hartzen dugu, ahosko eta ez ahosko komunikazioa, nola agurtzen duten, nola izten duten, ea entzute aktiboa egiten duten, empatia, ea galdetzen duten testuinguru soziofamiliarraz, eta, bero beste aldagai psikologikoak ere kontutan hartzen dituzten. Orduan, ondorio bezala, lantzen dituzte, pertsona arteko harremanak, emozioen interpretazioa egiten ikasten dute, empatia jarrera garatzen dituzte, ikasten dute berritxarrak ematen, behintzat, 3. mailatik horrekin kontaktuan jartzen dira, historiak eta txostenak modu argian idazten, bai paziententzako, bai familientzako, eta bai bestekidentzako ere bai. Eta, gero ere jende aurrean hitz egitenko teknikak irakasten dizkiegu, eta, harremanak zaintzeko gaitasunak irakasten saiatzen gara. Orduan, ondorio bezala, autoezagutza pertsonal baten bitartez eta besteen ezagutzaren bitartez, 3. mailan komunikazioaren kontzientzia irakasten saiatzen gara, eta horretarako adik eta estrategia praktikoenak egiten saiatzen gara, kontutan hartuta fakultatean ez dagoela pazienterik. Orduan, gero ere okurritzen bazaizu ideiaren bat, praktikoa, ere ikarri ditugu noizbait profesionalak ara hitz egitera, eta hemen ere hitz egin dut norbaitekin animatzen zara, gero ikasle batzuk ere etorri ziren, duela pare bat urte, eta egin zuten ikasleekin ere olako praktika oso polit bat, eta horrelakoak ongi etorriak dira, eta zuen proposamenak noski etxera bai. Eskerrik asko. Orain, txanda da Mari Burki Bidegainerantzat. Euskal Herriko Unibertsitatekoa da. Afasia euskaraz aztertzeko tresna berria, ez da? Egunon, Amaiatan ari gara beraz proiektu batean parte hartzen eta hori presentatuko dizuegu. Gu gira hizkuntzalariak, eta gure lan arloa da psikohizkuntzalaritza eta neurohizkuntzalaritza ere. Eta, hori, beraz, presentatuko dizuegu bidean den tresna berri bat, afasia euskaraz aztertzeko. Lehenik ojoitarazi, gaur egun ez dugula euskaraz afasia aztertzeko tresna estandarizaturik. Ez dizuet esango zer den afasia, baina hizkuntza arazoak direla eta, arazoa da, paziente afasiadunak erdaraz aztertzea, zer askotan da bigarren hizkuntza, eta gainera euskaraz aztertzen bali badira, orduan egiten da estandarizatuak ez ziren tresnen oinarrian. Orduan batetik, desoroso senditzen alda pazientea erdaraz aztertua balin bada, eta euskaraz egiten balin bada edo, ez bada estandarizatua
ebaluaketaren fidagarritasuna ere zalantzan jartzen da. Eta erdaraz egiten manimada orduan are gehiago. Horregatik ere, datu gutxi biltzen dira ikerketaren aldetik baliagarri izaten aldirenak, eta agian horregatik ere orain arte oso ikerlan gutxi daude, eta orduan gure ustetan ondorio latzak ditu bai osasun eta ikerketaren zat. Hau dela eta Europa mailan garatzen nahi da proiektu potolo bat, eta hau da afasia ikerketa garatzeko eta baita ere tratamendua hobetzeko. Eta aukeratu dute tresna bat, inglesez jatorri zena, eta Europako hizkuntza aniztasuna kontuan hartu nahi dute, eta hainbeste hizkuntzatan egokitu nahi dute. Eta gu gara Euskarazko bertsoaren egokitzapenaren arduradunak. Orduan, helburu nagusitzat hartzen du afasia hizkuntza desberdinetan konparatzea, baita ere afasiadun elebiduren azterketa ahalbidetzea, eta afasiak ikerketa eta tratamendua laguntzea. Oso labur erakusteko egokitzapena eta itzulpena oso desberdina dela, bai? Orduan, hemen badugu adibide bat, begiratzen bali mauzu ezkerreko aldea, hau da adibidez azpitest bat, deitzen dena ahozko hitzak ulertzeko azpitesta, bai? Orduan, pentsatu lau irudi hauek ematen zaizkiola pazienteari, eta hitz bat esaten zaio, eta berak erakutsi behar du zein den. Orduan, inglesez esaten zaio adibidez goat, bana, baina azpian coat, eta orduan fonologikoki begiratzen dugu ja kontrastea egiteko gaiden, bai? Noski euskarara itzultzen balin badugu, galduko genuke kontraste fonologikoa, ez luke zentzurik. Orduan gure lana hortan datza ere, bai? Eta aurkitzen dugu, arto, ardo bezalako kontraste fonologikoa. Agno, iparraldean, orduan ibiliko litzateke ere, bai? Hau da gure helburua, Euskal Herri osorako test bat egitea dela, zeren bat egitekotan ez gara hasiko ezberdinak egiten. Orduan gure lana ere hortan datza. Batetik alde psikolinguistikoak kontrolatzen, fonologia, morfologia, sintaxia, hizkuntza aldatzen direlako, bai? Orduan bada hor Europako beste taldeekin lana, eta soziolinguistikoak ere gure kasuan Euskara hainitza delako, bai? Orduan, hau da, aipatu dugun galdera pixka bat, ea euskalki desberdinak izateak oztopo egiten dion test amankumu bat izateari, bai? Eta hain zuzen, galdera horri erantzuteko, prozesu honetan, euskarara egokitzeko prozesu honetan, zenbait azterketa egin behar izan ditugu. Eta horietako bada irudikagarritasunaren azterketa. Irudikagarritasuna aldagai psikolinguistiko bada, eta zerari dagokio, hitz bat imaginatzeko zein zailtasun edo erreztasun ditugun. Adibidez, maila, hitzari dagokion irudia imaginatzen erraza da. Eta aldiz, adibidez, laguntasunari dagokiona zaila. Orduan, kateko azpites batzuetan, aukeratzen ziren hitzak aldagai hau kontrolatuta. Euskaraz, ez zegoen irudikagarritasun baliorik, eta beraz, azterketa bat egin behar izan dugu, balioiek, euskararako balioiek lortzeko, ezta? Orduan, Marik esan duen bezala, gure helburua Euskal Herri osorako baliagarria den test bat garatzea denez, azterketa honetarako euskalki diferentetako parte hartu zuten azterketa honetan, hor ikus ditzakezue zenbait zehaztasun, eta horrez gain, hitzak euskara estandarrean aurkeztu genituen. Orduan, parte hartzaileei eskatu genien, batetik zazpirako eskala baten bidez, hitzak sailkatzea. Eta horrez gain, gehitu genuen beste aukera bat, hitzak ez ezagunak ziren adierazteko hain zuzen. Horrela saiesten genuen, ez ezagunak zirenak irudikagarritasun basukotzat hartzen. Orduan, emaitzak labur-labur, batetik, ezberdintasunak aurkitu genituen iparraldeko eta euskaldunen eta hegoaldeko euskaldunen artean, hitz ez ezagunen kopuruari dagokionez. Baina, hitz ez ezagunak alde batera utzita, ikusi genuen irudikagarritasun puntuazioa oso antzekoa zera ipar eta hego Euskal Herria. Eta emaitza horiek bat datoz Europako proiektu honetan beste hizkuntza batzuetan aurkitu diren irudikagarritasun puntuazioekin. Orduan, azterketa honek aukera eman zigun batetik azpitest batzuetarako hitzak aukeratzeko eta bestetik ez ezagunak ziren eta lehenengo bertsioan sartu genituen hitz batzuk baztertu eta beste batzuekin ordezkatzeko. Orduan,
Afasia euskaraz aztertzeko tresna hau bidean dago, gure asmoa da urte bukaerarako bertsio osoa izatea eta pilotatzen hastea, eta ondoren etorriko litzateke pazienteekin estandarizatzea. Bai? Orduan, ikusi duzuen, erakutsi dizuegun bezala, oso importantea da egokitzapen hau euskaratik egitea. Hau da, euskararen ezaugarri linguistiko eta aldagai psikolinguistikoetan oinarritzea, eta baita euskararen ezaugarri soziolinguistikoak ere aintzat hartzea. Erronkak daude, baina ikusten ari gara egingarria den proiektua dela, eta iruditzen zaigu ekarpen handia izango dela Euskal Herri osoko afasiadun klinikari eta ikertzaileentzat. Orduan hasierako gurpiltzoro horretara etorrita, iruditzen zaigu ondorio baikorrak izango dituela bai osasun, bai ikerketari begira. Eta, zenuke bukatu nahi, esan gabe, proiektu hau aurrera eramateko eta bereziki estandarizaziorako Euskal Herriko profesional desberdinen disiplinarteko profesionalen laguntza ezinbestekoa eta lankidetza ezinbestekoa izango zaigula. Bai, hasi logopeda, neurologo, neuropsikologo eta barrena. Eta beraz, lankidetzarako proposamena ere luzatu nahi genuke gaurko aurkezpen hau baliatuta. Eskerrik asko zion garrotagatik. Karmele Uribarri Urrestik kontatuko digu zelan sortu zen Debagoieneko ezin etika batzordea. Ni Karmele Uribarri naz, Debagoieneko ospitzalako erizaina, eta, Debagoienean etikako batzordea dekogula komunikatzera torri naz. Kontauko zuet, zeitzen dugun eta zelan sortu zen batzordea. Etikako batzordea zera, bada aholkularitza organo bat, dedikatzen gara etikako gatazkak suertatzen diezenean, gure inguruan, bai erabiltzaile edo bai profesionalen artean, saiatzen gara deliberazio bat egiten, eta txosten bat, edo emoten kasua edo gatazka etiko daukan pertsona horri. Azken finean gaz osasun kalitatea hobetzeko da gure helburua, eta ezaugarri dauko etikako batzorde bate, aholkularitza emutea, independentea gara, edozein organotatik eta ez konfesionalak. Zentzu dira, zereginak ez dienak. Hau bakarrik argi eta garbi gelditzen bada esposizio horretan, pose geldituko naz. Ze beti etikako batzordeak uste da jendiak edo, usteko bat garezela apur bat la espada de Damokles hartzen dana eta hau etikoki ondo dau edo ez dau. Hori ez da gure zeregina. Gu kasua itxitak da zenean ez gara arduratzen. Hau da, gure zeregina da gatazkatikoa erabakia hartu baino lehen aholkularitza muteko. Behin kasua edo behin erabakia hartu ezkero guia ez gara sartzen. Zergatik zegu juizioak ez ditugu egiten. Erabakiak hartzen dira, askotan zuzenak, ez zuzenak, baina praktika klinikoa hori dauko, eta gu behin pasautu ezkero ez gara sartzen. Ez ditugu juizioetan sartzen, ez ditugu eritxiak ematen, behin erabaki kliniko hori hartu ezkero. Zeitzen dugu, egoera baten aurrean, egoerak izan lekez, sedazio paliatiboen inguruan, konfidentzialtasunaren inguruan, tratamendua beri uko itxearen inguruan, eta itzen duguna da deliberazio bat etikako lau fundamentu edo printzipio honetan oinarrituta. Autonomia da askatasuna eta borondatez erabakitzeko almena, kalterik eza, jarraibide zuzena, kalterik ez egitzea behar izanik gabe, hau da, praktika klinika zuzen bat eitxea, justizia ekitatiboak izatea eta onura, pazientearen interes hoberena begiratzen. Hau printzipio etiko kontutan hartuta normalean ponderazio bat eitzen da, porque normalean printzipio hauen artean konfliktua dau, eitzen da deliberazio bat, eta gero aholku etikoak ematen diogu eskatzaileari. Aholkuak, gure erabakiak ez dira vinkulanteak, beti dauko azkenengo zerrezana kontsultatzen gaituena.
funtzionamendua. Bueno, gatazka etikoa tortzeleikeuz bi aldetatik. Alde batetik bai eskatzailea, basapu edo arreta zerbitzuren bidez, edo profesionala bera. Hor jarri dugu doktora Markinez dala zirujanoa guria, apur bat referentzia bat eukitzeko. Baina edo zein pertsona batzordean gauzenak eta identifikatua gazenak izan gaitezke hartzen dugun kasu hori. Dozein moduen dena bideratzen da batzordeko lehendakariari, berak eitzen dago hasierako kribaje bat, eta ikusten bada badala kasua, erantzuten dio txosten bat egiten eskatzailea izaten hori ez dela kasu etikoa eta ez dauela. Eta kasua baldin badau ikusten badau, larrialdian arabera, edo ohiko bilera baten, edo ezoiko deialdi baten, biltzen gara batzordekiriak eta deliberazioa inostean, gero informea berriro eskatzaileari bueltatzen jako. Zergatik edo solen sortu zen etikako batzorde bat debagoienean. Bueno, eman ziren hainbat faktore momentu berian eta aprobetatu gauen hori debagoienean batzorde propio bat eukitzeko. Hasiera baten txikia ginen, ospitzaleko ez ginen integrautuak, ezia ezauen osatuta, eta hortan oso txikia ginenez eta kasu gutxi geneukanez, ni joaten nintzez txagorritxuko ospitzalera eta debagoiena ordezkatzen nuen hango batzordian. Gero ezi osatu zen eta ikusi gauen, zenbakiz eta kopuruz, desentetxo eta politxo zen, nola baitzere guria eukitzeko. Eta osasun mentala bez hartu gauen. Bebai, eziko profesionalen artean, zegoen interes hola somatuta, gehu animatzeko eta eukitzeko gure batzorde propioa. Eta bestetik, ondo torri jakun, 2017ko plan estrategikoan agertzen zala, interesgarria helburu moruen debagoienak batzorde bat eukitzeko. Bueno, sormena izan zen, momentuko zuzendaritzak nerekin jarren zen kontaktuan, apurbet eragile moruen taldetxo bat sortarazi eta formatzeko eta zelan eileiken. Hortan ni pertsona batzuei disiplina arteko batzorde bat osatzeko ditu nuen pertsonalki abere interesa zeukaten eta Azuzenako Uzeirokin jarri nintzen komunikazioan purbet formazio bere esku ipintzeko. Ez dakit Azuzenako Uzeiro ezagutzen duzun, baina da referente bat biotikan eta aukera izan gauen berakin formatzeko. Eta nenengo elkarrizketa telefonikoan Azuzenak esan zuzten deitutako pertsonak ondo zazela, baina oso interesgarria zala behin etorri ezkero, saio kliniko zabal bat eitzea ezian, eta hango pertsonak iguala, norbait gelditzen zala interesatu, eta ala gertatu zen. 2005an egin gauen saio kliniko zabal hori berakin, eta handik bi pertsona gelditu ziren, oingo bilera batera, eta hane hasi zen formatzen, eta konkretatu gauen formazioa zelan izango zen, eta urtebete egon zan etortzen hilean behin 8 orduko saio formatiboak gurekin taldeakin, hasierako sortu gauen talde horrekin, eitzen gauen teorika saio bat eta bebai kasu praktikoetan trebakuntza bebai eitzen gauen, eta bera aldez aurretik bialtzen zuzkun topaketa hori baino lehen, hainbat bibliografia, artikulo, ez dakitze, nola betxere bera torri baino lehen, apur bat zertasi joan gaiak aztertzeko. Gero, hasi ginen formazio ostian gure lehenengo bilerak egiten, batzorde eragile moruen, akreditazio nioa baino lehen, eta hain hasi ginen, gure funtzionamendu arauak zehazten, karguak bebai, lehendakaria, bizelendakaria zeintzu izango ginen, eta urtebete egon ginen trebatzen kasu itxiekin. Hau da, osea, beste komite batzun landutako kasuak, aitorpena baino lehen ezin gauen hartu oraindik kasuak. Osea, behar dozu
trebakuntza bat eta urtebeteko formazio bat aitorpena aldu arte. Eta aitorpena altzen danean, orduan bai. Holan, urtebete trebatzen, aitorpen ofizial aldu jakun, eta, zelan osatuta dau, hori disiplina arteko pertsona gara, batez gehiengoa arauiak dioenez profesional sanitariak esan behar gara, baina bebai egon bidez gizarteko partaide legoak, hau da, sanitario munduakin zer ikusi ez dutenak bazken finean populazioa ordezkatzeko. Hau egin gara batzordekideak, Susana Díaz de Durana lehendakaria da, bera masterra dauko biotikan, ni naz bizelendakaria, gero idazkaria Luis Martín, internista, idazkari ordezkoa Susana Alvarez, hau idazkari formakuntza dauko, borgazkenean aktak eta gauzak itxeko behar gauen olako formakuntza, eta gero bestekideak Jesus Millaz, batzu ezagutuko dituzu seguru, Horacio Argadat da Arrasateko parrokua eta ospitzialeko kapellana, Ainhoa Moyua da gizarte langilea, Oñatiko udalekua, Elena López anestesista, Miguel Ángel Guiu pediatra, Miguel Ángel Cartagena psiquiatra, Izaskun Martínez cirujanoa, Jamila Zerebida Arrasaten bizidan emakume saharaui bat eta musulmaneko kultura ordezkatzen dagoena, Susana Inda Zapun lan eitzen dau idazkari, Sofia Perez eta Tere Konderi Elenarretako medikuak Atzabaltan eta Askoriatzan, Asten Zuzierra da Zapuko erizaina, Azungarro auxiliarra, momentuetan urgentzietan dau, auxiliar klinikoa, eta Isabel Mangana da gure partaide lego hori gizartea ordezkatzen dagoena. Da Mondragon Unibertsitateko idazkari langile bat, eta hemen gazenok, formazioa gauen haudia, hemen dibi pertsona gero batzordean ez daz, motibo pertsonaletetik ez ziren haitxikitzu eta ez dire jarraitzu, formazioa zuten, hau eta lora jauregian izan zen, txertoen inguruan euki gauen formazio baten, eta bakarrik esatea gazela zuen zerbitzura, oin kasu bakoitzeko behar ditugu bilera ordinarioak, extraordinarioak eta ez dakizen porque oraindiko zu berde gauzen deliberazioan, eta oraindik urtebete honetan eukideu 3 kasu, 3 izan die tratamendu edo proba klinikoen ukoengatzik, eta hemen ilusio askoz eta lan itxeko gogo askoz, eta hori, eskerrik asko. Gema Bikuña Madrid, erizainak aurkistuko digu erosotasun neurriak eta tiktian analgesia. Mendaro ospitalen larrialdeatan lan egiten du erizainak. Eskerrik asko, gure lana onartzeagatik. Eta gaur zaila ipini oztazu hemen mikrofonua, pinganilua eta muñekua aldotena ingot. Gu erizain, Mendaro ospitaleko erizain talde bat gara, erosotasun neurriak eta tiktian analgesia sustatzen ari gara orain dela 2 urte. Guk urgentzitan larrialdietan umeeri egiten dizkiogun erizaintzako teknika eta prozeduretan mina arintzeko eta angustia jeisteko intentzioarekin. Horrengo titulua da komunikatzeko modu berri bat. Sarrera moduan esan, oroar eta ez oindala hainbeste urte, gu teknika hauek egiten genituzkenean gurasoak ateratzen genituela konsultatik. Hori guk hemengo sarrenak bizi izan dugu. Honek zer egiten zuen, umearen ansiedadea eta umearen bilurrak eta umearen angustiak gehitu eta gainera eurokin gurasoekin harremana esan izaten oso egokisa.
Beste minak arintzeko beste neurri batzuk ere baditugu guk, urgentzitan orain dela urte asko, farmakologikoak dira adibidez la pomada, pomada suturentzako, oxido nitrosoa erabiltzen hasi ginen ja orain dela urte batzu haustura importanteetan, traumatologoak eta rekzioa egiteko, eta orain sudur barneko medikazioa ere erabiltzen dugu, pseudoanalgesia egiteko orduan, midazolana eta fentan ez da normalian, pediatrakin batera. Eta gero farmakologikoak ere erabiltzen genituen, informazioa umeari adinaren arabera, zer egin behar genion esplikatzen genion, gurasueri ere, arnazketa, orain pintxaso bat emango dizut eta orain arnaztu eta moskito bat etorriko da eta inputs fuerte eta pasatuko da, eta holako bakoitzak pixkat bere artearen arabera, ez? Eta urte batzu haustura importanteetan, traumatologoak eta rekzioa egiteko, eta orain sudur barneko medikazioa erabiltzen dugu, pseudoanalgesia egiteko orduan, midazolana eta ez da normalia, pediatrakin batera. Eta gero farmakologikoak ere erabiltzen genituen, informazioa umeari adinaren arabera, zer egin behar genion esplikatzen genion, gurasueri ere, arnazketak, orain itxaso bat emango dizut eta orain arnaztu eta moskito bat etorriko da eta inputs fuerte eta pasatuko da, eta horako bakutzak pixkat bere artearen arabera, ez? Eta kantua, momentu hortako Pirritx eta Portxen kantu tokatzen dana, eta horrek pixkat laguntzen hasi ginen pixkat hobetzen gure zera. Eta beste pauso bat nahi genuen, eta hor deskubritu genuen, Mari Berkei da erizaina intzindaria erosotasun neurretan, medidas de comfort position. Agertzen da bibliografia. Eta gero gainera, gehitu genion, titianalgesia sustatzen hasi ginen. Gure helburua zein izan zen, erosotasun neurriak eta titianalgesia gure zerbitzuan sustatzea. Eta esaten dut zuten moduan, noin dela 2 urtetik hortxe gabitz, poliki. Hortarako ingeben lantalde bat, bibliografia aurkitu honen gainean, eta gero bibliografia eta lana gertu gaukanean, ingen dituen formakuntza saioak gure larrialdiko lankidei, auxiliar, erizain eta pediatrei ere bai. Eta honen aurretik irakutzeko zuet lehengo argazkisa zen izan. Lehengo argazkisa hau zen. Umeari pintzatu behar genionean, gurasua konsultan, umea kamila gainean, nagusi mar gainean. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Ez, claro. 2, 3, 4, 5. Hau seguramente gehienok bizi izan dugula. Umea eusten, umearen ikuspegia hau zen. Bakardadea, guraso gabe, eutxita, etzan da, bibliografiak esaten dauena, saiestu behar dan posizioa da, okerren toleratzen dutena umeak, nik uste guk ere bai, baina umeak okerren toleratzen dutena da, etzandakoa, gurasoak nuen okitzen genituen, ateatzean, sala esperan, urduri, negarrez, ateatzean, atia joten, bukatu duzue, ez gara hasi hundiok, eta umea negar, hori bizi izan dugu. Eta guzela ginen, hola xin, 4, 5, umea eusten. Zukanka, bezua, nik burua, izara batekin lotuta, holakoak inizan ditugu, etikako ezen zuteko mesedez, giztela? Bale, zergaitik egiten gendugu hori? Seguramente gurasoak ateratzen dituen gure bildurren gatik. Esatik, ume bat pintxatzea, edo ume bat erizonda jartzea, bakizu azkenia. Baina, hori dana gainditu dugu. Geroago hasi ginen pixkat, gurasoak konsultan sartzen, gurasoak umea laguntzen, eta bakarrik ez eukitzen. Eta orain, esan dut zuten moduan, endala 2 urtero, hasi ginen erosotasun neurriak. Erosotasun neurriak zer dira? Ez da ezer, zientifikoki. Da, aurra, gurasoa edo amaren gainean eukitzia. Umea guk teknika egiten ari garen bitartean. Hau da, gurasoari eskaintzen zaio, nahi badau umearekin egotea, eta gainera esaten diogu nahi badau, bera izatea, umea goxo batzen dauena, eta inbiarrian, umea kamila baten gainean, bota, dago gurasoen gainean, gurasoen goxo batuta. Eta berak laguntzen dugu, umea eusten. Horrek zer egiten dau? Umea aurra bakarrik ez da sentitzen, ez da lotuta sentitzen, gurasoa sentitzen da, laguntzen ari dala, gurasoa sentitzen da, umea babesten ari dala, gurasoak aktiboki parte hartzen dute, ez daude salan zain, aurra bezartatuta sentitzen da, eta ez indarrez lotuta, eta honek banak zer egiten da, komunikazio egoki bat. Aita, ama, eta gurekin da horren gube lan edako beste erosotasun batekin lan egiten du. Oraingo argazkisa hauxe da.
Adibidez, odol ateratzeko era. Beti gomidatzen ditugu gurasoak, ea nahi duten gelditu ero, kanpoan, sartu ero gelditu, gehienak esan behar da, konsultan gelditu nahi dutela. Eta gero proposatzen duegunean, ea nahi duten, beraiek izatia, umea usten dutena besotan eta beraiek inegotea, baietz esaten digute. Beti pixkat, con un poco de ojo. Hau da, guk ikusten badugu, guraso ez dugula oso konbentzita ikusten, ez dugu ikusten oso fundamentosua dela, hori ja, esperientzia bemoten dutzu. Ero, no, es que yo me mareo, ikusten badugu, esto ezin eskula eutzi, orduan, zile bat jartzen dugu. Mariatzen bada ere, hola, 2x1, zati mariatzen bada, kamila malin bada, tan mal. Zati batzutan esaten da, uneari pintxatzen ari, eta gurasua jauzita, baina, orduan, gauza da, guk, hemen ikusten duzuen bezala, ama dago, umea eusten, betik esaten diogu, bere beso, eskumako besoarekin, bestearekin, pixkat, inber diona da, blokeatu hau sorbalda, horrelexen, obatzeko goxo-goxo, guk, goxo-goxo batu, kantutxo bat, beraien kontuak, hankakin ere, animatzen diegu, segun eta zelako luzerako umea da, beraien hankakin, bere umearen hankak blokeatzea, eta guk begiratzen ari garen bitartean, teknika egitzeko preparatzen ari garen bitartean, tortorra ipini hemen ez, bestean dituko dut, por si acaso, ez dakizer. Horra, 10 minutuak lehen negarraz pasatzen zegoen umeak. Eta honi ez, atiko dago, amaren, eroaitaren, magalian, goxo-goxo, eta horren, gero, sastada emateko orduan, ematen dira mina, hori ondiokan ez da existitzen. Elduko da, ez. Orduan, ze pasatzen da? Gero tarte hortan negar egiten dau, eta hemen zer mal personal dauz, auxiliara. Guri laguntzen pixkat besua eusten, eta erizain bat, ez gaude bost, osei, que ume bat pintxatu behar ganin batzutan urgentzia, vamos a pinchar a un niño, eta ematen dau, gelitxu imiar dala, ez, uri, gupentzen mendaron, hola bizitzen gendun lehen. Beste adibide bat, eta honen kasu honetan, beste bi guraso, gomilatu genituen, eta, aldan nahinean, batek ero beste, hau eskumako hau pixkat erresistitu zitaigun, aitak berak, ziratik esan eben, igual ez neska pasa eusteko, baina, bastante politxo. Hau izango zen, odolate batzeko, ero bila bat hartzeko kasuan. Zudur barneko zundaketa jarion zurraketa aspiración y secreciones, berdin. Azkenien oinarria berdina da. Gurasoak baliatzea bereien umeekin obatuta egoteko, beraiek eusteko, umea sentitzeko gurasoekin daudela, eta guri lana erraztea, aldan egian. Hau izango zen beste adibide bat, eta gero, maskurien zundaketa edo poltza orina jarri behar dugunean analizizak egiteko berdina. Kasu honetan amari eskainizi genion, sartzeko, obatzen dago umia bere beso gainean, gukipintzen dugun tapadori hemen behian, eta gaitin ditugu dana, eta gero ja sondaketa egiteko orduan, amari izaten dugu, zabaldu pixkat eta utzi pixkat. Umea ez da joaten atzera, batzutan sondakin hori biltzen ginean, oina esatik ama dago tope, orduan beste efekto bat, ikusten duzu ondura batean irutxula honek. Eta titian algesia, titian algesia da la monda, da lo más. Evidentziak esaten dago, amagindako edoskitzea oinarriak, erlajanteak eta analgesikoak direla, hori evidentzia badago, eta gaur egun ikustot ospitalek askotan erabiltzen dela titian algesia, etengako deko kontaktu fizikoa daukagu, umearekin, matxonekia, zer minutu, zeiatu banaz. Ez que 5 minutuak, pasauxak, ez da? Lasai, oso interesgarria data. Dano gauza tope zurekin, lasai. Eta orduan, titian algesiakin berdina pasatzen da. Gu baldin badakigu dala, ama laktante dala, eskaintzen diogu nahi badal teknika egiten ari garen bitartean, titia emateko, dakigulako, dituela onura erlajanteak eta analgesikoak eta gainera kontaktu fizikoa dago amarekin momentu guztian, aurrari mina arintzen zaio eta aurra lasaitu egiten da, eta gainera ama jarrera aktiboa dauka. Batzutan ez daue izaten nahi teknika egiten ari garen bitartean titi ematea, baina bukatzen dauenean eskaintzen diogu espazio bat, edo gure konsulta, edo observazioko lekutxo bat titi ematzeko umia relajatzeko. Hori ere beste aukera bada.
Hemen, adibidez, hemen molatzen da garabe bai, ume hau, pixkat ondixo bazan, ama iseri izan konsultan, eta umea horrela ari zala, gu ondoan jasartzen gara beste zila baten, ego belauniko, saiatzen gara beste zila baten gure bizkarra gautik, eta hor, nahi horrela, etzan da egotia eta guk zera ba, normalian hola izaten da. Hemen ekartzen dutzuet beste bibliografiako adibide batzuk, esaten dutzuet, danetan dago besarkada, danetan dago distrakzio aktiboa edo pasiboa, danetan dago gurasoen besotan egotea, mutila ondixaua edo txikixaua izatia, pixka gehiago eutzi edo gutxiago eutzi, bibliografiako honik dakar. Hemen suturak egiteko orduan adibidez, aguk trauman ere egiten ditugu, hola etzan, eta gurasoen beso gainetan. Ondorio bezala, guk ikusi dugu, klaramente unean negar gutxiago egiten dutela, bai edo bai. Baina ez nina ez dutelako sentitzen baizik eta beste 10 minutu hori pasaten genituenak umea gurasotik separatuta kamila gainean eusten horrein murriztu egin dialako denborak eta orduan estresarindu egiten da. Gurasoak lasaiago sentitzen dira, lagundu egiten duelako. Gainera gu normalian zoriondu egiten ditugu, batzuk baino gehiago negarritzen dau. Zatik, labratu txarra pasatzen dau, umiak eta gurasoak. Baina gero zaten dira, oso ondo, oso ondo portau zara, zube bai. Eta posifaten dira. Erizainoan partetik, hor gabiz trebetasunak lan zen, alik eta ondo denitzen, zaulo desberdinak egiten ditugu, betik animatzen ditugu gure lankideri, neurri hauak hartzeko, batzuk esaten dagoela mire jame tonterias, ilo la vieja usanza, baina, gu saiatzen gara benetan aurrera dramatik. Eta gero hemendik komendatzen dizuegu, umeekin lan egiten duzuten beste guztieri, konsultan, edo ingresatuta daudenean umeak, edo ambulatu dixuan, martxan jartzia neurri honei zatitia errazak eta egisa zen eraginkorrak dira. Eta bukaketako eta hausnarketa bukaera galdera bat luzatuko dutzuet. Zuek zer nahi duzue, gehiago? Indarrez lotuta egotea edo indarrezan bezarkatua. Guk argi daukagu, eskerrik asko. Ander Navarrena Garzia, Oñatiko osasun zentrokoa da, famili mediku laugarren mailako egoilarra, gaurkoz, biharria espezialista izango da. Kontatuko digu hizkera ze garrantzizkoa den bizitza amaiera doianean. Egun ondan hori, eskerrik asko biltzar honetan ere komunikazioan hartzagatik. Estarrek esan bezala Ander naiz, familia medikua bihartik aurrera, indiko gailearra. Badiaia bete batzuk biltzar honen berri izan nula gure osasun zentruan, Oñatin. Juanjok eta Bianak komentatu ziguten, interesgarria izango zala ahozko komunikazio bat eitxia. Eta justo egun hartan guardia neukan eta Iñaki Peñakin afaldu nun. Eta gaia komentatu zian, eta bueltak hasi nitzaion ematen, zeri buruz hitz egin nezaken eta zeri buruz komunikazioa duin batin. Garai hartan, zaiketa haringarrietan murgilutan egon, asko gustatzen zaizkit, eta bueltazko ematen dizkiet, eta Mark Taubert erresumatuko aditu baten konferentzia bat entzun. Konferentzia hura zen, zainketa haringarrien inguruan, egon behar den komunikazioari buruzkoa. Eta tal konkretu baten, lenguaia edo hizkera motak berak kritikatu itxez ditun. Eta nik nahi betena da, zuentzako hausnarketa bat izatea. Orduan nik planteatuko ditut lau hizkera mota edo lau atal mota, lau lenguaia mota desberdin, eta zuek buruan bueltatxo bat eman. Lehenengo atala izango zen, hizkera militarra. Zenbat aldiz, jotzen dugu topiko ontara, errexea ematen du ez? Zeinketa haringarrietara eramaten duten gaitza edo egoera, gatazka batekin konparatzen dugu, eta honek ematen dugu, kriston hizkera pila. Garaituko duzu, borrokatu zaitez, ausarta izan, kimioa ausardiaz eraman, eta hau da oso ondo dago, baina zer gertatzen da guretan. Gudak irabazi edo galdu egiten dira. Nola ematen diozu berritxar bat, borrokatzeko intentzio eta animo guztia ematen egon zelan paziente bati. Imposiblea da.
galdu edo galtzaile sentituko da, baina momentuan bertan. Eta orduan, konferentzia hartan agertzen zen esaldi bat euskeratu dut. Ez dut gura galdu zuen eroia izan nahi, ez nazazue galtzaile bat bezala gogoratu. Bigarren atalian, 50. hamarkadatikan positibismo asko landua, ikusi da gaixotasunen eramangarritasuna hobea izateko egokia dela, baina, klaro, venga, ondo dana, kimioa ondo, venga, lasai pasatuko da, jo aurrera, aurreko simila erabiliz, garaituko dugu, eta gaixo hauek ezin duten egarrerin. Gaixo hauek ezin dira gaizki sentitu, noski baiet. Orduan, momentu horietan, karga bat da positibismo hori. Zama bada, eta zama hori aurrera eramatea oso zaila da beraientzako. Lagundu diezaiogun gaizki sentitzen, eta egon gaitezen ondoan, momentu guzti horietan. Hirugarren atalean, joku txiki bat planteatu nahi dizuet. Pentsatu momentu batez, zuen heriotzan. Pentsatu aldu zuen inoiz. Batzuk bai, eta seguro, forontan batek baino gehiagok. Baina komentatu alde zuen inoiz lagun arteko baskari baten, edo igandeko baskari familiar baten, zuen heriotza nolakoa izango den. Zelan nahi de zuen heriotza hori izatea? Azken egunak. Nola? Nola nahi de zuen momentu hortan sentitu? Oain dela 2-3 hilabete eskaz, urgentzitara 50 urteko gizon bat iristen da, minbizia zeukan, oso aurreratuta, eta heriotzan atean zeon. Nik garbi ikusi nun. Berak garbi zeukan, baina ez zuen inokin itzadin. Bere emazteak susto arpeiakin, baina ikusten zuen, gainean zetorrena. Eta arduan galdetu nion. Aizu, pentsatu aldezu inoiz azken egun hauek nolakoak izatean nahi dezun. Eta hau erantzun zian. Eskerrak orainik itzaieteko gaina izela, eta zu galdera luzatu didazula. Momentu hartan, mina harindu, eta hitz egiten hasi ginen. 15 minutuko elkarrizketa izan zen, etzun besterik iraun. Eta ikusi zunean, bere azkeneko nahiak bermatuko ziala, eta hori serioa zala, lasai gelitu zen. Orduan, hausnarketa hau inda luzatzen dizuet. Mesedez hitz egin, komunikatu zuen ingurukoei, teknikoa balimadia, osasun teknikoak, familiarrak, lagunak, berdin da, konfiantza duzuen edozeinekin, baina hitz egin momentu hauei buruz, mesedez. Eta, azkenekoz, marrazki bat. Marrazki honetan, adierazten dena da, batzutan, heriotzan, ate horietan, edo azkenengo egun, ordu, minutu horietan dagoen jende askon, inguruan dagoen, leheneko argazkian bezala, gainean dago jende guztia, baina asko eta asko lehen aldean hitz egiten. Eta, hori ere, bueltatxo bat. Eta azkenekoz, beste paziente batek esan ziguna, oindala gutxi etxe baten. Bere esaldi izan zen, gauza batzuk izan da gero, barreak edo negarra, baina zuek jarraitu nirekin izketan. Zeratzera gindoa zen, eta hola esan zu, zuek jarraitu nirekin izketan. Eta ez izketan bakarrik, biltzarrontan ikusten ari dana bezala ez, komunikatzen, marrazkian dago, eskua eman, egon, hori ere nahikoa dela. Eta listo, eskerrik asko. Eta azken hauzko komunikazioa, Oier Gorosabel Larrañagaren txanda da. Bera fisioterapeuta da, eta esango digu ze ikasi behar dugun Petrik Ilogandik. Fulminantia izango naiz. Eta alperriko berbari barik. Zeran da. Hola, ez. Zer pasatzen da. Hau ez dakiz zelan da, redios. Honan nahikoa izango da. Kontua da, askotan ikusten dugula, osagile ofizialok, medikuak, pazientiak joaten jako zela, petrikilloan, hau oso gauza arrunta da. Oso arrunta ezaguna ingo jatzue. Orduan,
Zera, ikusten dugu, gure benetako diagnostiko, tratamiento eta zera, hau da, evidentzia zientifikoz babestu da dozen horren, horrei gukoin, eta naixo izaten dela, bada espadako teknikak ekartzen detzatzen persona oso definidu baten gana joan. Zer gaitxik, zer pasatzen da? Orduan, badakizue, placebo edo nocebo efektua presente dauzela terapia guztietan, bai benetakoetan, bai faltzuetan, beti, ezin dugu ukatu. Eta beraz, ez dugu gutxi etzi bihar, askotan gertatzen da, placebo bat da. Ez da berba, forma horretan berba inbiar. Masifikautako konsulta baten gure kontra jokatzen dago efektu honek. Ambulategi edo dana da, bakotxak bere lantokiko baldintza ditu, ez dauz bere esku askotan, eta naiz eta gure terapiak eta barrak balekuak izan, testu inguru honek bere eraginkortasuna asko bajatzen dau. Orduan, trato despertsonalizau horrek gure kontra jokatzen dau. Ostera, petrikilo baten konsultan, pazientiak naiz eta zorginkeri oinarri gabetu hartopau, kasurik txarrenetan, ez da beti hola izaten eta, pazientiak topatzen da hori adeitasuna, patxada, lasaitasuna, eta empatia. Orduan, horrek bakarrik ja eraginkortasun handi xadaka eta multiplika bitzen dau bere aukerak. Eta pazientia gure gandik hanka itxeko arrazoi nausisa dala esango neuke. Beraz, edozein enpresa gestino arluan, eta osagile esaten dutenean, osasun profesional guztiak esan gura dut. Bihar bada, hortik pixkat ikasi beharko genduke, eta kompetenzia aztertu bihar bada. Ezin dugu esan, nire ustez, petrikilua gure kompetenzia diazenik, egeizo izango litzakez, erauzi biharreko gauza bat. Baina, badakau zer ikasi haren gandik. Eta komunikazioan arluan bintzat asko. Orduan, osagile ofizialok, gure konsultetara ekarriko bagendu, lortzen badu, asmatzen badu, petrikiluan ian topatzen daren patxada, adeitasuna eta empatia hori, gure baleko terapiak, gure terapia onak, bidarkatu ingo benduke, euren eraginkortasuna bidarkatu ingo benduke, dudabarik. Eta beraz, testu inguruko placebo efektu edo testu inguruko placebo hori erabiliz gero, evidentzia zendua dago, terapia zientifikoen eraginkortasuna bidarkatu itzen dela. Eta hor, papeletan ikusten duzun bibliografia horretan, niri atenzio omnizia ditzu eztan zer bada, ez da, morfina tratamientu etxen jakon paziente baten kasuan, aldea omnizia neurtu da, morfina hori pazientiaren biztan administratu ezkero, edo pazientia lotan da honian adibidez. Morfina bera da, teno daki morfina ostura bilgarriza dela, baina bere bizta aurrian erabili ezkero biderkatu etxen da eraginkortasuna. Zazibailguen mundura itzulitza, txampon baten truke, etorkizuna iragartzen daben zuarginak aspaldi dakizen gauza hau, oin esaten gabizen hau, aplikatzia falta jaku. Zer jakin badakiu, ez nabile gauza barrerik esaten, baina aplikatzia falta. Eta sentido horretan hemen ekarri dut zer bat, irudi batzuk, irudi txiki batzuk, bihar bada ezagunak einok jatzu ezenak. Bihar bada, ni perba ingot, edo zelan be. Medizin de Campaign, pelikulako irudi bat da, azpitituluak, arek eta bisok ibiltzen gara azpititulua sartzen, baina, kontaukotzuet, mediko bat agertzen dela, pazientian esanen aurretik joaten, medikuak esan biharetza, gidatzen detza pazientiari zer esan bihar daben, eta ez dauen zutzen. Eta bertan esaten denez, pazientian diagnostikuak askotan pazientiak berak emoten bezku, lagatzen baitzau berbetan. Baina, 10 behatzitxan guk moztu etxen du, berak hori kontau aurretik, eta denpora asko ikaltzen du. Orduan, hori, gure burua gain baloratziaz pixkat paso egin behar dugu, apaltasun pixkat behar dugu, eta edozein aitzona amona ez jakinek
dakisen hause berau aplikatzia baino itxaku falta. Beste barik, eskerrik asko.